Bakaiku, Nafarroaren bihotzean kokatua, Aralar eta Urbasa mendikateen magalean, Gasteiz eta Iruña artean. Autobidea hartuta, Bilbotik ordu batera eta Gasteiz zein Iruñatik ordu erdira dago. 19. mende hasierako baserri eraberritua, gaur eguneko erosotasunera egokitua. Biko, iruko zein lauko logelak daude oheekin eta aukeran ohatze edo literak ere bai. Bainugela handita erosoak bakarkako dutxa taldagelekin. Bertoko lehen mailako produktuekin eginiko sukaldaritza. Sukaldaria koro bertan bizi da. Ba, niretzako importanteena da kalitatea. Oso importantea da niretzako ondo jatea. Eguneroko menua izaten da eta baita postre bereziren bat ere. Etxarrin, altxasun, behiena hori hemengo produktua. Ikasturtean zehar ikasitakoa sakondu, zein ikas prozesuari izugarrizko aurrerakada emateko, aukera paregabea da Bakaikuko barnetegia. Eguneroko eskoletan, ikasleak dituen utxuneak osatzeko, zein hizkuntza eskakizun azterketa guztietarako jardunak eskaintzen ditugu. Horrez gain, euskaraz 24 orduz bizitzeko egonaldi apartak dira Bakaikuko barnetegiak. Barnetegia betxea urte osoan egoten da zabalik. Neguan asteburuak eta bosteguneko barnetegi txikiak izaten ditugu. Eta gero ja behin aste santuan barnetegi luzeagoak izaten dira, udan ekainetik hasita irailera artea. Helduak zein gazteak etortzen dira eta batez ere euskara ikastera datoz, horretara datoz edo dakitena praktikan jartzera, baina horrez gain azterketa prestatzen ditugu, ABko perfilak edo horretarako goizean trebetasuna lantzen ditugu klasetan, gero txangoak, kulturrekarpenak eta erterak eta holako gozak egiten ditugu, tailerrak eta holako gozak egiten ditugu. Hizkuntza eginez ikasten delako, esaten dena egitea da ikasteko bide naturalena eta eraginkorrena. Horregatik, tailerrak eskaintzen dizkiegu ikaslei. Besteak beste, sukaldaritza tailerra, blogari tailerra eta dantza tailerra. Ematen dugu goizean 6 orduko klase, eta bueno, baskatuta gero normalki egiten dugu ba, tailer batzuk. Eta dantzako tailerrak ba, egiten dugu ba, gero herriko jaietan eta hori ba, lagun egin datzateko. Etxea inguru ederrean kokaturik dagoen eskero, txango eta irteeratan txoko politu gari ezagutzen dituzte ikasleek. Normalean goizero egoten gara klasean, eta
ikasten duguna, gero arratsaldean praktikatzen dugu, pues, txango batean edo... Lehendabiziko egunean joan ginen ure derrera ezagutzera. Eta gero Pilatesen balkoia, bueno, Urbasa eta Sakana orokorrean. Euskara ikastea euskararen herria ezagutzea delako, bertora gonbidatzen ditugu idazle, kantari, bertsolari zein interesgarri iristen diogun inguruko lagunen bat. Kontzertu, hitzaldi, bueno, alako zerbait egitera etorri naiz, eta normalean eurek ere eskertzen dute, ez? Pixka bat ikaste horretatik, ba, liburuetatik eta ateratzea, eta ikustea hori beste esparro batzuk, eta esatzen dira nahiko ere horrekin. Etor zaitez Gabriel Aresti Euskaltegiaren barnetegira. Ondo pasatzeaz gain, euskara ikasiko duzu eta.